Eta zuok kasureko lorak eta kanposanture eroteko eta lorak eta etxean okiten zendu esan? Bai, geuko, bai, neurri bagordan, eta plaza barri joan zela lorak eta koronak egin eta paluen hartu hiru azetet, hiru aurretet paluen zei korona euran da, neu joan ez batenta biten behu zerriau. Eta nok itxe hau zen horrek Konstantin koronak? estropio egiten zen lorak astuan edo zeneroan. Eta nok egiten ebazan horrek koronak? Zeuek etxean itzen zendu Bai, esan? gauk iten desan etxean, bai. Eta zela lorak ezeak eta... Hau asko bezkendun, gehiago ganadure edo deketan gintzen, bai, frontienan asko iten zerinak egon ziren famailik. Hirulo egun koronak iten danak. Hirulo egunetan horretak. Hirulo egunetan koronak egin koronak, beste bidarrik. Jan behar bada behar koroduriko. Eta zelan itzen ebezan horrek koronak? Horrek koronak balen hau ekuiten diri arroak egin bedarragaz edo. Gero aneti horoldie, horrek horoldi dunek karu hau izaten ziren, horoldi imiten jakin ustadere. Gero honek sinpresa lorak edo honek eskinetik lorak erramak. Bai. Perdikoak edo krestea edo kreseltelmoak egoten ziren klasiak. Persona sarrantzeko edo gorriek edo ilunoak, krestaskoak, karuenak, horri krestaskoak karuenak izan ziren. Bai. Ganera horrek apropos imintzen ziren etxean, ez da dugu santu gunetarako lorak apitzeko. Bai. Kreseltelmoak landarak berak amotan zen, krestea pelkazu urtero landara barria. Erain berri zen. Erain, eta handitxuk hasi orduen, imini hiledan, porruen klasera. Bai, Haukiteko berda modun, ez da? Eta horrek jagon. Horrek jagon. Eta zelango denpore ingo duen ardurez, denpora txarretan dute arpelik alduko ditu zen, eta ardurek itzelak.